eta PSN gabe posible ote den, bueno, hemen hauteskundeen ondoko mapa politikora begira jarrizkero eta igarlearena eginezkero, eta igarle bezala batzutan asmatzen dugu eta beste askotan ez, bueno, aukerak bi dira, ezta? Bate aukera bat litzateke PSNek, gero abai PSNek eta izquierda ezkerrak UPN, PP eta UPYDek, baina ordezkari gehiago lortzea, eta horrela Bilduren abstentzio aski izatea gobernua ahalbidetzeko, eta hala eta guztiz ere ez dut uste Ferrazek hori onartuko lukeenik, eta beste aukera litzateke Bildu geroa bai eta izquierdara ezkerraren artean gehiengo osoa lortzea. Erran nahi baita UPN, PP, UPyD eta PSNek baino boto gehiago lortzea. Eta zei soziologikoki Nafarroak ematen duen ez baterako, ez da besterako ere. Ez A hipotesirako, ez B hipotesirako ere. Hori guzti hori horrela, ba, gobernu aldaketa oraintxe Nafarroan, ba, nahiko zaila begitan zen zait. Eta pena emate egite horren ezkora zaltzea, izan ere ezkortasuna, ez da inorki esan zuen, baina ezkortasuna ez da bat ere irautzailea, eta irautzailea baikortasuna da, eta batzutan oso garrantzitsua baikorri izatea. Baina, bueno, erakunde idoakien ezen ez horren baikorra, baina aldaketa sozialei begira bai.